Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Hitzarmen bat sinatu da BKQ identifikatzeko sistema esartzeko. Hau da, hemendik aurrera herritarrak erabiliko dute txartel berri bat administrazioarekin harremanetan jartzeko, ez? Orduan, hori arautzeko hitzarmena aurkeztu zaizue. Atxaldeon. Esaten Karmeleke komentatzen izan bezala, ez? Gaur egun badaukagu tramite elektronikoko plataforma bat, geroz eta gainea tramite gehiago egin daitezkena erraminta horrekin, baina momentu honetan egiesateko arazo badaukagu, dela identifikazio sistema, ez dela identifikazio sistema errez bat. Herritarrek identifikatzeko behar dute edo izenpeko txartel elektronikoa, edo DNI elektronikoa, beraien etxetan behar daukate halako aparato bat, irakurtzeko txartel elektroniko hauek, eta egiesateko ez da erabiltzen. Hitzarmen honekin lortu nahi dana, da nolabait beste bide alternatibo bat eukitzea, errezteko, baku deitzen duten sistema horrekin, eta nik uste dut gehienak jaukiko ditugula gure erabiltzen ditugula, da halako txartelak kutxa edo laboralen tramite bat edo egiterakoan eskatzen duen zenbaki bat, txartelen bidatzen duzu dagokion klabea edo, sartu klabe hori eta identifikatzen dizuna. Sistema berdina izango zen. Beharko da e-mail bat eta mugikor bat, nolabait lotura identifikazioa bi klabe horiekin egiten da, eta hitzarmen honekin hemen udaten ahalbidetuko dugu txartel horiek, txartel ez die izango printzipioz fisiko, baizik eta bidali egingo diete herritarrei, baina ahalbidetuko da bidaltzea eta gero erabiltzea tramitetan. Eta helburua, herritarrak adibide sinple bat, askotan behar izaten dugunen erroldako ziurtagiria, etxen bertan, interneten bidez, baku sistemarekin identifikatzea eta ez dure inpersoran ziurtagiri hori inprimitzea. Eta eukiko du, hemen udaten eukiko luken balio berbera. Ados daudenak, konbenioarekin, onartutzat gelditzen da. Laugarrengo puntua, kreditu transferentziak eta kreditu gehigarriak dekretuen jakinarazpena. Hemen, gabon, horretik, eta hemen egiten duguna dia bi kreditu aldaketa hasieran, da 8. da kreditu transferentzi bat, eta kreditu transferentzi hortan egiten duguna da aurre ingurumen saietik jaso genuen eskaera bati, eta zian 6.000 euro eskatzen zizkiguten 4. kapitulotik pasatzeko 2. kapituloa, eta honekin egitezan zen udarako auzolan egitan hasetako lanak bukatzeko, pixkat kalean izautzen duguna da, ustorreko bainerak edo bainoak pixkat lan hori bukatzeko. Hau izango zen, 8. kreditu transferentzia. Eta gero hemen barrun edukiko dugun nukena izango zen 9. kreditu bat, hau izango zen kreditu gehigarri bat, kasu honetan egiten duguna da erabili 44.609 euro, gutxi gora bera, eta hemen azaltzen zaizkiguna da pixkat zehaztuta eta batzordean baita ere zehaztu genuen zertarako erabiltzen ziren diru horiek. Kasu honetan daukaguna da eraikin mantenmentu lana Beotibar pilotalekuan horre egin genuna izan zen da argiteriko lan batzuk egiteko. Jartzen duen makinaria bide publikoa diela 15.000 euro hori da erosteko Usabal poligonorako bomba de atxike esaten zaiona. Urrengo izango zen erakin alokairua jaia dira 10.890 euro. Kasu honetan, hemen kondutan eduki behar duguna da inauterietan delta pabelloian eman zen sua, eta orduan alokatu behar izan zian beste 2 pabelloi karrozak sartzeko, eta horietzen aurre ikusita, eta jarri barra dago. Eta gero azkena izango zen azterketa bat eskatu deuna dela 9.680 eurokoak. Kasu honetan, bi kreditu hauek egin dira alkatearen 100% baimena dutenarekin, eta eskumenaren barruan aurretik aurkitzen zen, eta horrela egin dugu. Eta orduan egiten duguna da, plenoari,
jakinarazi. Bosgarrengo puntua, kreditu aldaketarako espedientea, kreditu gehigarriaren bidez, hasierako onarpena. Hau kasu honetan da, 10. kreditu aldaketa, kasu honetan hau baita ere da gerakinak erabiltzen dugu, kreditu gehigarri bat, eta hemen batzordean diktaminatu genuena zen 20.425 euro kredito sortzea alde zaharreko 2 patio erosteko. Diruzaintzako gerakinak erabiliko ditugu, eta kasu honetan plenoa da organo eskuduna, eta eskatzen dioguna da hasierako onarpena ematea. Ados daudenak? 6. puntua, 8, 9 eta 10 kreditu aldaketarako espedienteak, egonkortasunari buruzko txostenaren komunikazioa udalbatzarrari. Kaixo, hemen beti egiten dugun kreditu aldaketaren bat ondoren, begiratu behar ditugu 3 kontuak, eta bat da egonkortasuna. Kasu honetan, lehen bezala ez dugu betetzen aurtengo helburua. Helburua da defizita ez izatea. Eta kasu honetan badaukagu defizita bat, baina orduan hori eta printzipioz plan ekonomiko-finantziero egin behar da. Kontua da, gerakina erabiltzeagatik izan ez gero, aukera daukagu bakarrik jakinarazpen batekin ordezkatzea plan ekonomiko-finantziero hori. Eta orduan, hemen daukazu ikusteko txostena, eta bakarrik hori gaurko egoera iraunkorra denez, honekin nahikoa da plan ekonomiko-finantziero hori ordezkatzeko. Beraz kontu ematen da, eta 7. eta 8. puntuak ordezkatu egiten dira, mozio bakarra aurkeztu denez. Mozioak honela dio, Kataluniarekin bat eginez. Urte luzeetako prozesu baten baitan etorkizuna libreki erabakitzeko bidea jorratu du Kataluniak. Horiek horrela, Kataluniako herri erakundeek, udal ugari eta Kataluniako parlamentak herritarren nahiari bide emateko erabakia hartua dute. Espainiako estatuak mespretsua eta indarra erabili du herritarren nahia eragotzi eta zapusteko. Bide demokratiko honen aurkako eraso larriaren aurrean, Tolosako udalak honako mozio hau aurkezten du eztabaidatu eta onartzeko. Udal honek adierazten du gatazka politikoak konpontzeko biderik eraginkorrena prozedura demokratikoen erabileran datzala. Hau da, elkarrizketa eta negoziazioaren eskutik akordioak lortzean eta hauek lortu ezean, herritarren gehiengoaren asmoa eta erabakia errespetatzea. Udal honek Kataluniak egindako ibilbidea errespetatu eta onartzen du. Izan ere, libreki adierazitako herritarren borondatea erabili nahi da herriaren etorkizuna eraikitzeko. Udal honek kezka adierazteaz gain ez du onartzen egitateen bidez Kataluniako autonomian esku hartzea. Bestalde, udal honek ez ditu onartzen ere estatuko segurtasun indarrek egindako operazio polizialak. Horien bidez, besteak beste erregistroak gauzatu dira Generalitateko eraikinetan eta legezko arduradunak atxilotuak izan dira. Udal honek eskatzen dio Espainiako gobernuari bertan behera utz dezala oinarrizko eta funtsezko askatasunaren errepresio estrategia, demokraziaren oinarrizko printzipioen kontra doalako. Udal honek salatu nahi ditu Kataluniako udaletako alkate ugari epaitegian deklaratzera behartzera edota gertatu berri deneran indar polizialak udaletxetara sartzea miaketak egiteko. Demokrazia praktikan jartzea ahalbideratu dezakeen alkate bat ezin baita inputatua izan. Udal honek herritarren borondatea askean oinarrituta garatzen diren prozesu politikoak babestu nahi ditu eta berretsi egiten du funtsezko printzipio demokratiko guztiekiko konpromisoa. Udal honek elkartasuna adierazten die Kataluniako herriari eta baita ere demokraziaren aurkako errepresio politikoa Espainiako gobernuak gidatutakoa pairatzen diharduten pertsona eta erakunde guztiei.
Udal honek dei egiten du Katalunian urrian bateko herriaren asmo demokratikoaren adierazpena ahalbideratua izan dadin eta erabakia errespetatua. Horretarako, udal honek erabaki honen berri Katalunia parlamenteko presidenteari, Espainiako estatuko presidenteari eta Auzitegi Konstituzionaleko presidenteari ematea erabakitzen du. Tolosarrei mozio honen berri emango zaie. Udal honek urriaren bateko galdaketa bitarte udaletxeko balkoian estelada jartzea onartzen du, Kataluniako instituzio eta herritarrei babesa emateko asmoz. Mila esker, Karmele. Cristian? Bueno, arratsaldeon guztioi. Guk Alderdi Sozialistak mozioaren aurka bozkatuko dugu. Hau 2010tik datorren kontua da. Espainiako eta Kataluniako gobernuek ez gai izan dira elkarrizketa politiko bat sortzeko eta edukitzeko. Kataluniako gobernuak erabaki du bide alde bakar eta ilegal bat hartzea. Horrekin, Kataluniako parlamentuen araudia, oposizioaren eskubideak, Kataluniako estatutua eta Espainiako konstituzioa urratu ditu. Gogoratu nahi dut, referendum honek ilegaltzat hartu dutenen artean honakoak daude. Kataluniako parlamentuen abokatuak, Kataluniako Konsal de Garanties Estatutariez, Auzitegi Konstituzionala eta Europar Kontseiluaren Benezeko Komisioa. Alderdi Sozialistatik, elkarrizketa politikoa, negoziazioa eta paktuaren bidea defendatu dugu eta defenditzen jarraituko dugu. Egoera honen soluzioa ez da auzitegitako eskutatik etorriko, elkarrizketa politikoatik etorriko da, eta hori eskatzen diegu Espainiako eta Kataluniako gobernuei. Azkenik, legaltasuna defendatzeagatik bortxak, irainak, mehatxuak jasotzen ari diren kargu publikoi, horren artean PSC-ko alkatez eta zinegotziei, gure elkartasun osoa adierazten diegu. Mila esker, Cristian. Lore? EH Bilduko kideok mozio honen alde bozkatuko dugu noski. Guri eredugarri iruditzen zaigu Kataluniak herritarren gehiengo baten eskariari ateak irikiz urtetan zehar aurrera ematen ari den ariketa demokratiko hau. Zuri ez iruditu arren, Cristian, frogatuta gelditua gaur egun alde bakarreko prozesua besterik ezin dela eman. Autodeterminazio eskubidean sinisten baldin badeu eta autodeterminazio eskubide hori praktikan jartzaren alde baldin bagaude, Madrilgo gobernuak beste aukerarik ez du uzten. Izan ikusi besteik ez dago, azken egunetan batez ere Madrilgo gobernuak hartu duen jarrera erasokorra. Jada ez gea hitz egiten nahi bakarrik erabakitzeko eskubideaz. Jada oinarrizko eskubide demokratikoak zalantzan jarri dituzte eta hori onartezina da. Komunikabideetan sartu ja, alderdi politikoen lokaletara sartu ja, alkatea deklaratzera deitu dituzte, goi kargudunak atxilotu dituzte, azken egunotan fiskaltzak aipatu du Kataluniako presidentzia atxilotzeko agindua eman dezakela ere, eta hori salagarria da eta tamalgarria da. Hala ere, aipatu duan guzti hau, eskaldunoi ez zaigu batera arrotz, ezaguna zaigu tamalez, Madrilgo gobernuak gurekin ere izan duelako jarrera hau. Baina gurekin ezin izan du eta Kataluniarrek ere aurrera jarraituko duetelakoan gaude. Zentzu honetan, EH Bilduko kideok, zilegitasun osoa aitortzen diogu Kataluniako parlamentuak egingo duen autodeterminazio referendumari, eta beraz, urriaren bateko emaitza errespetatuko dugu eta errespetatzea eskatuko genuke. Aipatu duzun hartan, gustatuko litzaiake erantzutea, aipatu zuez, zeintzuk esate duten prozesu guzti hau ilegala dan, eta galdetu nahiko nizuke Madrilgo gobernuak egiten ari dan guzti hau legala otean. Mila esker, Lore. Mozioan bi gai aipatzen dira, ez? Bat da erreferendumari dagokiona, eta bestea da, estatu gobernuak eta botere judizialak hartutako bidea alkateen inputazioena eta are gehiago erreferendumarekin zerikusia duen edozerrena, ez? Erreferendumari dagokionez, guk ere erabateko zilegitasuna aitortzen diogu erreferendumari. Kritika gogorrak izan ditu erreferendumaren legera nola onartu izan den parlamentean. Egia da, ez zela erarik egokienean izan, hori independentistak ere onartu dute, baina bai izan dela utzi dieten era bakarrenean, ez? Saiatu dira 11 aldiz auziari beste bide bat bilatzen,
Puigdemontek etengabe luzatu dio Rajoyri hitzartutako erreferenduna Eskozian egintzen bezala. Galdeketa izan zenen ineronian izan zen, etzan ezer dramatikoa izan, hitzak eskoziarrek izan zuten bere iritzia emateko aukera besterik ez. Eta horri beti ezezko borobila izan du erantzun bakartzat. Legebiltzarreko tramitazio ohikoa ere debekatu egin diete. Baita ere, Kongresuan barra-barra erabiltzen duten irakurketa bakarreko prozedura. Ate guztiak itxita, Legebiltzarreko gehiengo demokratikoa baliatu dute, eta hori zilegia da. Gehien bat egindako bide guzti horren ondoren. Gertatzen da bi borondate edo legitimitateen talka, ezta? Batetik legeak agintzen duena, eta hori alda ezintzat jotzen dute Estatua Espainiarrean konstituzio horren defensan, ezta? Eta bestetik herri borondatearena, zeinek bere iritzia erreferendumaren bidez adierazi nahi duen. Beste era batera esan da, botere judizialak ilegaltzak jo dute erreferenduna, baina Kataluniako herriak egingo duela erabaki du. Egoera oso kaskarrean izango da seguruenik, eta seguruenik hori emaitzaren kontra ere joango da. Talkaren erdigunean, beste eragile batzuren artean baita ere daude alkateak. Alkateen autoritatea herritik hartu eta emandakoa da. Eta guk pentsatzen dugu ez dagoela ariketa demokratikoagorik alkate baten jardunean, herriari hitza emateko bideak erraztea baino. Hitza herriarena da, eta hori ezin du inolako legeak ukatu. Eta hitz horren adierazpena nahitaezko ariketa demokratikoa da. Gainera, ariketaren emaitzak eta gaiaren garrantziak, Katalunian gaur egun duten aferaren tenorea badu, edo dimensioa badu, gizartea ezin du albo batera geratu, ezin du ikusle soila izan. Hainbat erabaki, kasuan Kataluniako herriak hartu nahi duena, herriaren nahiari erantzun behar dio, eta ez beste ezerri. Espainiako estatuak indar handia du, eta dituen baliabide guztiak erabiliko ditu galdeketa ukatzeko. Dagoeneko bizitzen ari dira Katalunian tensio uneak eta izango dira seguruenik gehiago ere etorkizunean, baina herri baten borondatea ez da legeen bidez itzaltzen. Egoera honetan garrantzitsua da solidaritatea eskaintzea Kataluniako herriari, eta herrien iritziak errespetatzen ez dituen estatuari jakinaraztea gure desadostasuna. Historian zehar lehen ere bi herriak bidelagun izan dira, herri bakoitzak hartzen duen erabakien erabateko errespetuz, eta orain ere bide lagun izan behar garela uste dugu. Bestalde, Europako legediak babesten du herrien erabakitzeko eskubidea, eta horretan oinarritzen da Kataluniako herria. Herrien Europa batean sinesten degulako, eskubide zibilak eta askatasun publikoak errespetatuko dituena gainera, guk ere mozioari baietza emango diogu. Ados daudenak, beraz onartutzat ematen da mozioa. Carmele, igual urrungo puntura pasa aurretikan, eta nik neronikek katalanaz esango nituzke hitz batzuk, baina nuri aukita, eskatuko nioke utxieneko hitz batzuk esatea. Bai, Gabon, pertsonalki eskerrak eman ditut mozio hau onartzeagatik hemen, eta que el poble de Catalunya sàpiga que té tot el nostre suport, la nostra solidaritat, molts ànims a tothom i el proper diumenge 1 d'octubre votarem. Relacionat amb aquesta que acaba de dir, avui a Brussel·les, al Parlament Europeu, al propi Parlament Europeu, la Carme Forcadell rebirà un premi per la seva tasca en la defensa del dret a l'autodeterminació de Catalunya i dels pobles d'Europa. Esan duan bezala, gaur Carme Forcadell, aipatu dugu parlamentuko presidentea hemen indar gutxi mozioan, sari bat jasotzera da momentu honetan Bruselan, CMC Europar fundazioak eman da, eta sari hau ematen zaio Europan autodeterminazio eskubideen alde borrokatzen dutenei. Joan den urtean saria Ale Salmoni eman zioten, aurte Carme Forcadelli. Bi egoera zero desberdin, batean errespetatzen dira eskubideak demokratikoak, eta bestean pertsonari Carme Forcadell justizia jazarria dago momentu honetan. Hori komentatu nahi du, nik uste importante delako, gaurko testuinguru honetan. Galderreguak.
Gaur irakurri berri deu, egunkaritan Jurramendi egoitzako langileek induten agerraldia, pixkat horren ingurun galdetu nahi nun, ez dakit, egia da aspaldi ez deula zuzendaritza batzordeikin, okerrezpana apiriletik, ez dakit kabia prozesua nola daun, entzun dut atzeratzen ari otedan berriro ere, eta beste nabardura bat kezka sortzeit, horra aipatzea nolabait ere lanpostu aldaketa batzuk emateko asmoa ote daukazuen. Okerrez paliman nao, langilei ja notifikatu zaie aldaketa hoi, zer horrek olatz azkeneko plenon aipatu zenian batez personalakin lotuta, baina erabakirik etzala hartuko batzorderik itxez palimazan, eta orduan ez dakiz gertatzen nahi dan. Zentzu hortan, bai langilek proposatzeue halako lan mahai bat osatzea, irakurri detena ez, kabiako prozesu integratzaile hortan, nolabait behaien lan baldintza horiek bermatzeko, bide hortan laguntzeko, asmoa balima daukazue mahai hori osatzeko, bai gustatuko litzaiaken mahai hortako kide izatea ere. Bai, mai gainean gai ezberdinak dauden, nik ere irakurri duet Jurramendiko langileen ordezkaritzak egin duen prentsaurreko hori. Orduan pixka bat argitzearren, gaiak pixka nahastu xamarrak agertzen dira, ezta? Batetik daukagu gizarte zerbitzuen legeak eta nola banatzen ditun legeak eskumenak, ez? Egoitzak dira Foru Aldundiaren eskumena eta udalak ditu beste eskumen batzuk, tartean baita ere etxez etxeko laguntzarena. Eta hor tartean dago baita ere lege hori betetzeko orain eskualdean egiten ari geran lanketa hori, ezta? Aurreko legealdian sortzen da kabia, legealdi honen hasieran Batzar Nagusiak eskatzen diote Gipuzkoako Foru Aldundiari 16 udal egoitzak kabian sartzeko aurkeztu dezala 9 hilabeteko epean bateratzeko prozesuaren eredua eta egutegia. Hori gauzatzeko sortzen da talde tekniko erreferente bat, eta gero egiten dira bilerak udalekin, egoitzekin, jakiteko egoitza bakoitzen egoera zein dan, eta nola aurkeztu lan horiek. Lanak eginak dituenean gainera egoitza guztietan aurkezten dira, tartean baita ere Jurramendin langile guztiekin. Eta aurkezten da plan estrategikoa, kudeaketa plana, antolateketa eredua eta egutegi proposamen bat baita ere. Egutegi horren arabera, Tolosako egoitza sartuko litzateke kabian 2018 urte bukaeran. Langilek hasieratik aurkezten dute zalantza pale bat, zalantza nagusiki bi, gainera normala denez eta zilegia denez, ezta? Bat, gaur egun dituzten lan baldintzen bermea. Hori bermatuko dutela, esan dute izan ditugun elkarrizketa guztietan. Nik haitu naiz dokumentazioa begiratzen, ze pentsatzen nun galdera hori luzatuko zela gaurko osoko bilkuran, eta begiratuet, ikusi dut gainea, Elena Basagoitiabeak, erakunde publikoetako zuzendariak, Foru Aldundiak ateratako prentsaohar batean, publikoki nola adierazten zuen, kabian sartuko diren langileak, kakotxa artean daukat apuntatuta, egungo lan baldintzak izango dituela. Badirudi gainez, legez izan behar duela hori, eta ezin duela beste erabatea izan, ez? Hori da kezka bat, eta hori bilera guztian transmititu zaie ordezkari sindikalai. Baina baita ere agertzen da beste kezka bat, eta da udalak egoitzarekin hartutako konpromisoa 2012 urtean, orduan egin zen Jurramendiko egoitzako langileen lanpostuen balorazioa, eta bertan hartutako lanpostu hori ezin izan zen aplikatu garai hortan legeak ez zuelako ahalbideratzen. Eta orduan hartu zen erabakia pleno hontan bertan izan zen legeak ahalbideratzen zuen momentuan aplikatuko zela, ezta. Gaur egunean egoera berdinean gaude, legez ezin da balorazio hori aplikatu, eta langileak eskatzen dutela da kabiara pasa aurretik balorazio hori aplikatzea.
Baina daukagu legearen talka. Txosten bat eskatu zen udaletxean, txostena oso argia da eta ez du inolako interpretazio ezberdinak egiteko aukerarik ere uzten, ezta? Hori dana transmititu zaie. Beno, nik hori transmititu nienean, gero baita ere adierazi nahi dut, kabiak egiten duenen Tolosako egoitzaren txostena, hori jasota daukala, baita ere hori dauka atal bat, udalak hartutako konpromisoa, eta hor irakurtzen dut testualki jartzen du, Tolosaren kasuan, 2012 urtean, Jurramendi egoitzako langile lanpostuen balorazio bat egintzen, eta bertan hartutako erabakia aplikatzea faltako litzateke. Egoera nola dagoen jasota badago, txostenean. Azkeneko elkartu nitzanean langile ordezkariekin beraiek ala eskatuta eta txostena mahai gainean jarri genituenean beraiek adierazi ziaten mobilizaziorako ere bazekotela pentsatua holako mobilizazio bat egitea kontu hau ez baldin zen mugitzen, ez? Eta, zilegia da eta egin dute eta hor dago, ez? Bino, bai esan nahi detena da aurreko legealditik legealdi honetara egoera berdina dela, ez dela aldatu eta ez daukagula margen gehiegirik. Eta gero beste kontu bat da, zerikusirik ez daukana ez kabiarekin eta ez prozedura honekin, koordinatzailearen lanpostuarena. Horre badakizu erizain asistentziala eta koordinatzailea bilanak egiten zitula batera, legealdi hasiera honetan baita ere zuzendaritzan izan genitun gabezi batzuk, ordura arteko zuzendaria Foru Aldundira juntzalako, administrazioan ere baja batzuk izan ziren, eta pentsatu genduen egoitzak inolako eragin kaltegarrik izan ez edin, eta egoiliarrak hartatuak izan zitezen orduan bezain ondo, komenizala koordinatzaile hori lanpostua koordinatzailea bakarrik izatea. Erizaintza alde batera uztea, orduan nik langile horrekin egon nintzen, eta beak gainea adieraztezian, bea erizaina zala eta erizaintza egin nahi zuela lan, ezta? Baina erronkari heldu egin zion, da egia esan, beti eskertu diot egindako lan guzti hori. Ze gertatzen da gaur egunean egoera aldatu egin dela. Egoera baina zuzendaritza egonkortu da, baja horiek bukatu dira, eta orduan bueltatzen gerala aurreko egoera batera. Lehen hasiera baten koordinazioa gizarte zerbitzuko langileak ematen zuen, nik uste oso importantea da remarkatzea egoitza gizarte zerbitzuetak, egoitza dela egoitza sozial bat eta ez asistentziala. Esan nahi ditena da, gizarte zerbitzuetan zaintza oso importantea dela eta kontzeptu horiek garbi eukitzea berdin dela. Hori da, lehen zegoen antolaketa, hori langileakin berarekin egon nintzen eroni lehenengo jakiteko bere iritzia zeintzan, kontrako ezerretzian aderazi, prozedura normala jarraituz lehenengo Iurramendiko personal batzordean komentatu da, eta gero juntara pasako da. Gertatu dana, junta oraindik ez degula egin. Hori izan da pixka bat eskaleta. Lan mailarena nik deituko diet, egongo naiz beraiekin baita ere, ze normala iruditzen zait beraien ardura hori izatea, aldaketa forte xamarra dalako, ez da? Eta lan maila bat osatu behar balima da, osatuko dugu, antolatuko dugu. Era guztietara, nik uste dut orain daudela, Andoain eta ez dakit ondo Bergarako hitzarmenak sinatzen, orain arte kabiaren inguruan izan ditugun bilera guzti horietatik ez dago Tolosari dagokionez inolako informazio gehiagorik, ez dago inolako komunikaziorik, baina urte honetan seguraski ez dakize garaietan hasiko gea harremanak izaten, beraz txarra ez da lan maila osatzea, deituko diet eta osatuko dugu. Bakarrik horre guztiakin ados, nahi kezka sortzeit, aipatuzun lanpostu aldaketa horiek, eta batez prozedura beak, nik uste erratuta zaudetela informazioakin, ze lanpostu baloraketa intzanen, etzan bakarrik balorazio ekonomikoa egin, planteatu zena lanpostu baloraketa intzanen antolaketa bea izan zen, buelta bat eman zitzaiona, eta hor ja definitu zen, Jurramendi egoitzak alde batetik beharko zula koordinatzaile postu bat,
erizain asistentzialana eta bestaldetik gizarte langileana. 3 postu horiek esango dugu bitarteko zuzendaritza eta asistentziako langileen arteko 3 postu horiek finkatzezian. Momentu hartan, 2012ko ditxosozko legea zala eta ezin zan inolako lanpostu eskaintzakin, orduan erabaki izan erizain asistentzialak betetzea koordinazio postu hoi, eta bere funtziotan ala definituta zeolako eta uztargarrienak erizain asistentzialarekin uztartze zielako koordinazio postu hortako funtzioak. Oso aldenduta gelditze zielako gizarte langile baten funtzioak eta koordinatzailearen funtzioak. Orduan, dagokion lanpostu baloraketak dagokion manuala zuen eta planteatzen zen urtero halako balorazio maila biltzea, olako aldaketaik behar izango balia eztabaidatu eta erabakitzeko. Nik kezkatzei prozesu guztioi ez dela eman. Erabakizue bai oso ondo izenez egia da soziala da egoitza. Deno dakigu soziala izan arren, gaur egun bertan dauden egoiliarrak bestelako beharrak askoz handiagoak dauzkatela, eta horregatik eman nahi izan zaiola erizaintzari eta alderdi sanitarioari garrantzia, eta modu hortan dago definituta lanpostuetan. Orduan, nik horregatik behidatu zazue ondo, ze aparte prozedura ez dut uste egokia izan denik, eta ez dut uste gizarte langile batek momentu honetan funtzioiek betetzeko, zehaztuta dauden funtzioiek betetzeko gaitasunak izan ditzakeen. Nik ez nator bat zurekin, gainera, uste diala gai oso teknikoak eta hitzengo ditugu, lasaitasun osoz eta begiratuko dugu. Lanpostuen balorazioa egintzan horretan, balorazioak irauntzun bitartean, ia bukaeraraino, mantentzen zen koordinazio lan horietan gizarte langilea eta bukaeran egintzen duten aldaketa hori. Orduan ere prozedura baita ala moduzkoa izan zen. Eta gero, bai mendekotasuna, azpimarratu nahi nuke, mendekotasuna ez dela gaixotasun bat, da behar bat, eta horretik da soziala behar duten behar nagusia, ez? Ez da ospitale bat, egoitza bat da mendekotasuna duten personen etxe bizitza bat, ez? Eta horretik nik kokatzen dut askoz hobeto gizarte zerbitzuen arloan koordinazio hori asistentzialan, baina bai dia egia da gai teknikoak eta hitz egingo ditugu. Besterik? Nik bukatzeko ze gaur jaso dugu gonbidapen bat topiken badago poesia emanaldi bat, Lizardi Kultur Elkarteak menderdi bat ospatzen ari da, euskara eta euskal kulturaren bultzada horretan, bere izena ohore egiten dio euskal poeta handi bati, Lizardiri, eta horregatik ospatzen ari dira gainea poesia emanaldi batekin, ez? Pena da gaur osoko bilkura izatea, bestelan izango ginen, baina zorionak Lizardi Kultur Elkarteari eta etorkizunean ere jarrai dezala orain arte bezala. Mila esker. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.